Harritu da? Zutan ni... Ez zen sinistu. Baina, zuk zenbat urte dituzu. 60 inguru izango dituzu? 68 mote, 68. Bueno, itxura hona daukazu. Zure buruan gizaindu duzu. Eskerrik asko. Eta zer modu zaude? Zure antzera. Bueno, zenbait gauzetan, zu baino nabeto igual, Farrani bezala egite duzu. Bueno, zutanik. Oain de repente galdera pila dauzkate egiteko. Pentsatzen nuen bai, baina jakin ezazu, galdera horietako asko egiten dizkio da oraindik ere nire buruari. Baina lasai, ikasiko duzu galdera guztien erantzunik gabe bizitzen. Etxean, betiko etxean biziko gera, ez da? O biziko zera? Noski, etxe berean bizi gara, baina bainitzen duk ezagutuko. Azken aldian sekulako berrikuntzak egin ditut. Bai? Zu bakarrik? Tira berden du, ez du jakin nahi. Baina, laguna zer? Betriko lagunekin, ez da? Urteroko bideak egiten. Hori ez da aldatu, ez? Eta handik egin behar ditugunak. Hori ez da guzterik. Nola nahi ere, aholku bat emanen dizuke. Begira, bizitzan, zoriontasuna ez da helmuga. Bidea baizik. Eta zu gozatu bide horretan. Ulertu dut.